Izendatzeko Alderdi Popularrak 126 diputatu lortu ditu, PSOEk 122, hirugarren izan da Vox 33rekin eta laugarren Sumar gertutik 31rekin. Bototan nahiko parean geratu dira PP eta PSOE eta Sánchezek talde abertzaleen 26 aulki behar izango ditu Espainiako presidente izendatzeko. Nafarroan 1986tik lehen aldi sozialistek garaipena lortu dute eta EH Bilduk aurre hartu die PPri eta UPNri. Ego Euskal Herrian sozialistek irabazi dituzte Espainiako gortetarako bostak, hauek izan dira 2008tik izandako emaitzarik onenak. EH Bilduk oranzko joeran jarraitzen du eta amaiurren emaitzak berdindu ditu. EAJak ordea 4 bototik bat galdu du. Gauzak horrela Espainiar estatuan marraztu den mapa urdinak ezer gutxi du kontuan Ego Euskal Herrikoarekin. 4 herrialdeetan 3 alderdi izan bai dira lehen indarrak, jeltzaleak Bizkaian, EH Bildu Gipuzkoan eta PSE eta PSN Araban eta Nafarroan. Hauteskundetako emaitza jakin zirenean agerraldiak egin zituzten alderdiek positibotzat jo zituzten ateratako emaitzak gehiengoen antzera eta eskuinari pasoa itxi izana goraipatu dute. Guk gure hitza betetzen dugu. Eta gure hitza oso garbia izan du da kanpaina osoaren zehar. Gaur berriro ere esaten dugu, argi eta garbi, guregatik baldin bada ez da egongo PP eta Voxeko gobernurik Espainiar estatuan. Hori da gure ardura politikoa eta gure ardura historikoa. Beraz, sekulakoa da egindakoa. Oso pozik gaude. Apaltasun osoarekin esaten dugu. Ezker independentistak idatziko du etorkizuna Euskal Herrian. Eta idatziko du askatasunez, berdintasunez, feminismoz, euskaratik, burujabetzatik eta beti ere antifascismo. Eusko Alderdi Jeltzaleak balantze ona egiten du gaurko hauteskunde orokorretan lortutako emaitzen inguruan. Gure helburu nagusia lortu dugu. Madrilen Euskal Talde Parlamentarioa bermatzea. 5 eserleku lortuta. Eta lorpen hau balioan jartzen dugu, kontutan hartuta bizi izan dugun borroka politiko baten erdian izan dela. Alderdi Sozialistak hauteskundeak irabazi ditu Euskadin. Hauteskundeak irabazi ditugu Euskadin. Ezkerreko lehen indar politikoa izateaz gain, herrialdearen lehen indarra gara. Herrialde osoarekin bat egiten duen proposamen. Iket bai erabili beharko dute Andra Mari Zuriaren jaietan, zea patronalak eta Gasteiz On elkarteak erabileraren derrigortasuna eskatu dute. Hala ere Gasteizko txosnek salatzen dute irabazi asmorik gabeko elkarteak direla eta ez dutela ezarri behar. Arabako Foru Aldundiak iragarri duenez ezartzen ez badute, ondorioen ardura hartu beharko dute. Espainiar estatuan PPek irabazi ditu hauteskundeak, baina ez zaio nahikoa Feijóo gobernuburu izendatzeko. Alderdi Popularrak 126 diputatu lortu ditu, PSOEk 122, hirugarren izan da Vox 33rekin eta laugarren Sumar gertutik 31rekin. Bototan nahiko parean geratu dira PP eta PSOE eta Sánchezek talde abertzaleen 26 aulki behar izango ditu Espainiako presidente izendatzeko. Le pido al Partido Socialista expresamente y al resto de las fuerzas políticas que no bloqueen el gobierno de España una vez más.
evolucionista, de retroceso, que planteaba una derogación total de todos los avances que hemos logrado durante estos últimos 4 años, ha fracasado. Desde mañana mismo me pongo a dialogar con todas las fuerzas y formaciones progresistas y demócratas de nuestro país para, sí, garantizar el gobierno en España. Nosaltres no farem president a Pedro Sánchez a cambio de nada. I si acaba sent decisiva, nosaltres la posarem sempre al servei de que no hi hagin governs de dreta i d'extrema dreta. La posarem al servei de les majories progressistes sempre que serveixin per defensar la democràcia i sempre que serveixin per defensar Catalunya. Guk gure hitza betetzen dugu. Eta gure hitza oso garbia izan du da kanpaina osoaren zehar. Gaur berriro ere esaten dugu, argi eta garbi, guregatik baldin bada, ez da egongo PP eta Voxeko gobernurik Espainiar Estaduan. Hori da gure ardura politikoa eta gure ardura historikoa. Hauteskunde kanpainan esan genuen bezala, gure botoak Euskal Herritarren interesen eta eskubideen zerbitzura jarriko ditugu. Hauteskundeek aritmetika parlamentario korapilotsua utzi digute, baina argi dago, gure botoak erabakiorrak izango direla berriro. Hauteskunde gaua igaro berritan Martzelo Otamendi kazetari elkarrizketatu du Miriam de la Mata lankideak, bereziki Nafarroa analizatu dute gaur goizean. Eta Nafarroan emaitza argi bat utzi dute hauteskundeek, PSOEk irabazi ditu hauteskundeak. Bertako analizia egiteko, pantailaren bestaldean Martxelo Díaz kazetaria daukagu. Kaixo, Martxelo? Kaixo, zer moduz? Kongresuari erreparatuko diogulenik eta behin, PSNek bi ordezkari lortu dituelako, 2019an baino bat gehiago, EH Bilduk, PP eta UPNek ere bana, eta Sumarrek aldiz ez du ordezkaritzarik lortu. Azaldu dugu horrela orokorrean, baino zein da argazkia momentu honetan? Bueno, ni uste, lehenik eta behin PSN-rentzako izugarrizko arrakasta dela, ez? Bi diputatu lortzea Madrilen, baina uste bere biziko garrantzia duela, batez ere Nafarroko gobernuaren negoziazioak orain, abiada handiago bat hartuko dutenean, ez? Horren aurrean, aurreko hauteskundetan, hauteskunde orokorretan, behin eta berriz, UPN-PP koalizioa, Navarra Suma, Eskubiaren kandidatura beti gailendu izan ohi da, ez? Oraingoan berriz, ikusten dugu, dituzten bozak erdi banatu egin direla, eta horregatik ez dutela, bakoitzak diputatu bana lortu duela, ez? Eta bitxia da, UPN-ren kasuan, laugarren postuan izatea, eta, beti ere, Nafarroaren eskubieran, eta bere leloan ere, Nafarroaren gidaritza aldarrikatzen duenan, ez? Horrekin batera, EH Bildu eserlekua lortu du, Belpozu eta berriro egongo da kongresuan, gogoratu beharko genuk ere aurreko agintaldian, aurreko hauteskundetan oso emaitza justuak izan zirela Belpozuetak izan zituenak kongresuan eserlekua izateko, eta oraingoan, bozken gorakada izan da, eta eserleku hori, helburu hori modu lasaiago batean lortu izan da.